Ni nago! Neri tokatzen zait! Ni sartuko naiz! Zergatik! Azkena iritsi zarelako! Baina, zer gertatzen zaizue? Pirruts, azkena etorri da! Eta dutxan lehenengoa izan nahi du! Utzi zaiozu, Porrotx, bera txikiagoa da eta. Hori, hehe. Ireki ezak urberoaren txorrota. La. Tori, urgozoa! La. Hotza dago! Dutxan dardarata urrotzarekin. Xalala, riki, xalala, riki, dutxan dardarata. Ni nago! Neri tokatzen zait! Ni sartuko naiz!